hori delusionak gabe ikusteko. Eta hortxe, aurkitu duenik jarri zurezko bihotz hori tanik txipia sakeran eman du. Eta baitzen gantzen nunbait gordenik zinta simbola hori, latexko simbolak egin bolatxo bat egina, honen inguruan kalamuristu bat ari zirkulaturik eta sorka sento bat ez denak dibukaturik, biro bat goten da. Hortxe baituta da pilotatiki bat berak egina. Lurrera bota, airean pumpa eta eskuritxo eta aire doa. Hantxe biribitutako pilota. Jo! Given! Aire! Hatxa! Elena! Baina! Aitzina! Zer da? Jo! Given! Aire! Hatxa! Elena! Baina! Aitzina! Zer da? Jo! Jo! Given! Aire! Aire! jartzen zaizkigu klaska idor bako hotxean. Zatozte haurrak, tahas zaitezte,
jokoan zein jolasean, frontoian leku tristea baita, pilota hotsik ezean. Pilotariak frontoia zalez betetzen du berehala, eta bihotzak alegeratzen txorien kantek bezala. Lehen ikusi dugu beraren mamia eta azala, palaz xistera zein eskuska, bizirik iraun dezala.
Krishna